Jaiak libre eta aske gozatu nahi ditugu. Dantza egin nahi dugu, tabernetan, elkarteetan, jaiguneetan, naiz kaleetan ere. Espazio guztiak okupatu nahi ditugu, gure gorputz eta identitate anitzekin. Libre eta seguru ibili nahi dugu, egunez eta gauez. Etxera iritsi nahi dugu, beldurrik gabe, mozkor edo ez. Kaleak eta gauak gureak direlako ere. Boierok, transok eta emakumeok ongi dakigu zer den zapalkuntza ezberdinak jasatea, eta horregatik ez dugu albokoa epaituko, inolaz ere ez. Ongi dakigu zer den ahizpatasuna eta elkar babestea, eta horretan jarraituko dugu. Gurea borroka kolektiboa delako, gurea borroka transfeminista delako. Bestalde, argi utzi nahi dugu erasotzaileak gure jopuntuan egongo direla. Ez dugula inolako erasorik onartuko, ez jaietan, ez jaietatik kanpo ere. Erasoen aurrean erantzuteko prest egongo gara, eta aurten batetik artatzegune bat izango dugu. Osasun etxean egongo da kaseta. Asteazken, ostiral eta larun batean gaueko 10 eta erdietatik goizeko 4 arte. Bestetik, kaipsen zerbitzuak ere martxan egongo dira. Sexu indarkerien arreta integrala bermatzeko, 24 orduz eta astean 7 egunez irekita. Beraz, zu, matxirulo, homofobo, akosatzaile, terfa, maltratatzaile, arrazista, bortxatzaile, manipulatzaile, baboso, erasotzaile, ez zara ongi etorria. Eta zuei, emakume eta transboio marikak, gozatu, barre egin eta dantzatu libre eta seguru. Gora txantreako jaiak! Gora borroka transfeminista!